Ondo dantzatzen dakienak musika gutxi behar izaten omen du. Horregatik edukiko dugu akaso musika produzio erraldoia euskaraz. Zuk ere ez dakizu Jon Maiak bezala hanka altxatzen, ez da? Euskaraz kantu ederrazkoak sortzen dira. Eta musikak balio digu sentimentuak sortzeko, balio digu hitzak aztertu eta imitatzen saiatzeko, balio digu bideoklipekin mundu audiovisualak sortzeko, balio digu komunitatea egiteko eta garela sentitzeko, eta balio digu gaizki bada ere dantzatzeko. Ezagutu egin behar ordea ze kantu sortzen diren euskaraz. Euskal musikaren atari nagusia inolako zalantzarik gabe badok.eus da. Bertan topa ditzakezue euskaraz aritzen diren musikari guzti-guztiak. Haien biografiak, diskografiak, kantu eta bideoklip berriak, hitzak, elkarrizketak, eta edozein taldek kantu berri bat publikatu bezain pronto, bertan zintzilikatzen dute. Aplikazioa ere badaukate mugikorrerako. Han topatuko dituzue gazteen artean arrakasta izaten ari diren taldeak. Eta baita, zirkuito nagusitatik kanpo dabiltzan musikari zeharo interesgarriak ere. Ezagutzen duzue ikasbideak, ba tresna interesgarria da oso zuen klaseetarako. Programa honen bidez, ikaslei erakusten zaie lanbide desberdinetan dabiltzan erreferenteak, ba nola bizi diren. Ze kezka dituzten, ze ilusio dituzten, eta tartean musikariak ere badira. Ordu beteko hitzaldiak ematen dituzte ikastetxez ikastetxe. Eta ezagutzen duzue musika zuzenean telebista programa? 11 telebistan eskaintzen dute euskal musikari elkarrizketa interesgarriak eginez. Haien bideoklipak erakutsiz, kantu berriak argitaratuz, sarean badute nahikoa eta beste material. Kuskusatu. Ze gehiago? Ba, musika ari garela irratsaioak eta podcastak. Oraindik ere, irratiak eta podcastek jarraitzen dute musikaren babesleku nagusi izaten. Euskaraz, badira, musika saio ugari. Aipagarriena, EITB Euskal Kantak irrati digital berria. Etengabe jartzen du euskal musika irrati horrek. Horrez gain, beste bat saioan ere, euskal musikariek beren gustoko kantuak jartzen dituzte naiz irratian. Musikari bakoitzak ordubeteko lau saio egiten ditu. Elektronika gustatzen zaizula, babadira euskaraz ere musika elektronikoari buruzko saioak. Txapa irratian, House of Beats. Erratzaioa entzun dezakezera. Edo Telmo Trenorrek naiz irratian gidatzen duen sateliteak izeneko irratzaioa. Euskarazko elektronika ere sarri hartzen du bertan. Eta hoiez gain, nola ahaztu euskara irratian entzun genezaken Joseina Etxeberriaren kantu kontari irratzaioa eta Jon Basagurenen zidorrean. Gehiago nahi dezula? Gehiago nahi dezula? Gehiago? Jarraitu Gaztearen Instagram kontua. Edo Kuskuseatu Arrosa sarea. YouTubeko hainbat kanal. Ambune kanalak esaterako, 80. hamarkadako euskal musika taldeen zuzeneko emanaldi asko biltzen ditu. Eta Trikitixa zaleentzako berriz, Txoko Musikala YouTubeen. Baina, badakizue, horiek erreferentzia batzuk baino ez dira. Hortik aparte, badakizue, euskal musika talde pila bat aurkitu ditzakezuela YouTubeen, Bandcampen, Spotifyn. Bi aukera dazkazue orain. Edo Jon Maia bezala hanka altzatzen ikastea, edo musika sartzea, eskola bizitzan.